Kaixo, ni Ainhoa naiz eta atozala jaten zituen tigretxoa ipuina kontatuko dizuet. Bazen behin tigretxo bat atozala jaten zituen eta bere ama esaten zion ez jateko. Baina bera ez zuen kasurik egin. Egun batean bere lagunak esan zioten nahi badu joan jolastera. Eta esan zion bera. Joan ziren jolastera eta lagun bat ikusi zuen txori bat. Laguna zuhaitz batera igo zen. Eta gero beste tigretxoa ere bai igo ziren zuhaitzen. Baina tigretxoa ezin zuen igo zer atxasora jaten zituelako. Eta gero joan zen